Simaia bildu berri da, dakizuen modura alerta naranja dugu itsasaldeko itsaskiriagatik gaueko 11 arte eta prezipitazio iraunkorrengatik oraintxe bertan alerta horia daukagu, baina biharko egunean zehar alerta naranja izango dugu egun osoan zehar. Itsaskiriari dagokionez, hartu diren neurriak dira alde batetik kostako paseo guztiak itxi egingo dira ibilgailuentzako, baita paseo berria eta Salamanca pasealekua ere, eta horretaz gain oinezkoentzako itxiko da kursaleko espaloia. Horretaz gain, oraingoz, jarraipena egiten jarraituko dugu eta 7-etatik 11-etara momenturik okerrena edo aurre ikusten da, eta momentu horietan itxiko lirateke paseo guztiak oinezkoei ere horrela behar izan ezkero. Bestela ere, jarraipena egiten jarraituko du krisi mailak eta neurri gehiago hartu beharko balira hartuko dira, baina medio guztia abisuan daude aktuatu ahal izateko. Euritei dagokionez, lehen abisuak eman dira, biharko daude aurreikusia prezipitazio handienak eta Añarbek jada lekua egin du eta presa itxia du, beraz. Ibaia tentuz jarraituko dugu hurrengo orduetan eboluzioa nola den ikusteko.